globoa. Badirudi globoak eskapu egin diola umeari, baina agian, benetan, umea erori zaio globoari. Bueno, holako poema xorta ederra biltzen du Joemak eta Polasak izeneko liburu eder honek. Umeentzako dala emateu, baina gu ere zer gea ba, ume handi batzuk benetan gomendagarria liburu txiki ederrau. Azkeneko poema bat, irakurriko dizuet. Bidaia. Badoa pixkanaka ibaian gora kanoa, jodu arroka eta kraska egindu zuloa. Orain, pixkanaka, kanoan gora, ibaia doa. Epa, nik buian gomendatzen dizuet, komiki bada, Martina Xabier Etxeberriak idatzitakoa eta Aristoreban irudiekin. Eta bueno, kontatzen duen Mansi, protagonistak, hasten duen bidaia bat, gerraz beteriko Europan zehar, hildakoen arte mitikora buianera juteko. Oso ona, oso polita, beraz bakizuen. Arantxa naiz, irakurri deten azkenengo liburua, hauxe duzue, Bihotz handigia, Eider Rodriguezena, eta benetan gomendatzen dizudan liburu bat. Eta zein irakurriko deten aurki, hauxe, handu lertxun diren horma. Euskal kultura bultzatzeko, denok irakurri behar dugu euskeraz, animo garai hauetan eta aurrera danok. Bueno, zerbait gomendatu bertzala ikusi nunean, lehengo azkena irakurri deten aitaren etxean pensatu nun, baino Josebak gomendatu du behaz, beste batea pasako beha. Baitare lehenago aipatu Alain Agirren bi aldiz erditu zinen nita zama. Oin dela ez da asko irakurri nula hau eta oso gomendagarria erdi poesia moduan irakurtzia gustatzen zaizu eleberri badala esan lehike, baino nahiko modu poetikoan da idatzita oso gomendagarria. Baino bakarra gomendatzekotan, nahiz eta hirugarrena dan, etxealdea tirata Txakurgorrian errealitateak esango nuke. 8 ipuin motx dia, gero ipuin bakoitzan ondoren ilustrazioa daukate. Eta asko gustatu zitzaiten nahi, bai egituraldetik, bai irakurtzeko oso erresa dalako, 4 orrialdeko ipuinak dira. Eta hori ipuinan ondoren ilustrazio bat, eta egile da, 10 minutuan irakurtzezun horrek, igual gero balio izula ordu erdi pentsatzen pasatzeko behaz. Hoxe, oso gomendagarria danak eta irakurri gaine hau web bat badakat eta erosialko internet bidez behaz. Aprobetxatu. Gaur apirilaren 23 liburuaren nazioarteko eguna izanik bi gomendio egin nahi izkizuet. Euskaraz irakurri dudan azkeneko liburua Amets Arzaius eta Ibrahima Balderen minan izan da. Bertan Gineatik Europara eginiko bidaia kontatzen digu Ibrahimak lehenengo pertsonan, eta testigantza gogorra da, baina gu handi ikertu daukagun errealitate baten inguruan hitz egiten du, eta guztiz beharrezkoa iruditzen zait. Eta bestetik, Uxue Alberdiren Janis Joplin gomendatu nahi dizuet, Euskal Gatazkaren testu inguruan horre Bargas protagonista zenbait gaik zeharkatzen dute, ala nola militantziak, drogak, iesa, sexua eta bar. Eta oso erraza egin zait historian sartzea eta nagorerekin konektatzea, beraz gozatu bi gomendio hauekin. Kaixo, nik gomendatu nahi dizueten liburua Auschwitzeko tatuatzailea da. Novela hau Heather Morrisonena da eta euskarazko itzulpena Miguel Angel Elustondok idatzi du. Novela benetan gertatutako histori batean oinarritzea eta holokaustoan garaian kokatzea. Kontatzena Leigh Sokolov izeneko judutar baten historia da. Nola sartu zuten kontzentrazio esparruan eta nola eman zioten Auschwitzeko tatuatzailearen lanpostua. Lanpostu honek behai zenbait privilegio emate zizkion eta liburua kontatzeu beak nola eralizitun privilegioiek esparruan barruan eta pixkat orokorrian bizitako esperientziak. Baina, berez historia zentratzea beak esparruan esatutako neska batekin bizitako maitasun historia. Nei oso liburu polita iritu zait, baina aldi berian gogorra. Irakurtzeko oso zaila ez danez eta kriston liburu interesgarria danez irakurtzea animatzea izuet.
Hiru liburu emango ezkizuet eskura bat. Txepetxekin solasean, biziaren hizkuntzaz, solasoak egin elkarrizketa bat da, interesgarria gogoetarako aukera ematen du. 2. Literatura, euskal literatura atxegin baldin baduzu eta bertan dauzkagun personaia interesgarrietan sakondu, Gabriel Aristiren biografia bat xehetasunez beteta dagoena eta interesgarria gaur egungo egoera aztertzeko ere. Eta 3. Fermin Etxegoienek 2010ean idatzi zuen autokarabana. Kritika saria eman zaioten, entretenitu hau ere. Eskerrik asko denoi, moxu zaindu. Bueno, liburuaren eguna ate joka dugu berriro ere. Irakurtzea beti da interesgarria eta esan diate aholkatzeko irakurri dudan azkenetako libururen bat. Eta pentsatu dut aholkatzea Minan, eleberria novela, Amets Arzailu Santiak idatzia, eta erosi nuen unean banekien interesgarria zala kontakizuna, horratzean zeuen historia, eta bereziki niretzat ere oso motibagarria zen idazlea. Zeren nik ezagutzen dut eta iruditzen zait bertsolari handia dela Amets Arzailuz. Hori dela eta banekien historia hau kronika bat da, berak idatzi duena, baina Ibrahima personai nagusiaren bizitza kontatzen duena pasadizoa, baino gehiago esango nuke dela tragedia, beak bizitutakoa Ginean bizizala, ohiko tokiko bizitza arrunt bat zeramanean, gogorra, gure ikuspuntutik, amak bapatean esaten dionean bere anai txikia falta dala, etxetik edo desagertuta dagoela. Pentsatu gabe bi aldiz, bere bizitza bihurtzen du anai horren bilatze prozesu bat. Eta horrek eramaten du Afrikatik Europarako bidea hartzea. Ez dut gehiago kontatuko, zeren liburuan oso ondo dago dana deskribatuta eta azalduta. Baina oso egun ezagutzen dugun tragedia bat kontatzen da, eta deshumanizazioa nolabait gure zibilizazioaren atzean. Eta merezi du irakurtzeak. Zorionez, Ibrahimaren historia ez dut esango nola bukatzen dan, baina bai pozgarria dela hemen Euskal Herrian aurkitu zula laguna, kasu hontan, ez bakarrik Amets Arzailuz bera, baina nolabait gizaki pertsonak pertsona bezala tratatu zutenak ez. Eta hori dela eta aholkatuko nuke, liburu irakurterreza da, oso motxa da, eta benetan interesgarria. Animo. Bueno, nian naiz eta oain dela urte bete gutxi gara bera irakurri non euskarazko liburu bat gomendatuko izuet. Ingelesen hilerria, Jose Maria Mendiolana da. Ta oso ondo da oso garai bateko historia kontatzeu modu humoristiko, romantiko antzeko baten, flashback horiek oso ondo sartuta daude, eta nire ustez euskaraz irakurrituten liburu guztietatik gehien gomendatetena hau da. Liburuaren eguna, 2 liburu azken irakurri ditudan azken biak, bat Auschwitzeko tatuatzailea. Heather Morrisen itzulpen bada, baina oso euskera honian eginda dago. Eta kontatzen du maitasun historio bat, hunkigarria, konzentrazio esparru batean gertatzen delako, eta benetan merezi duela. Eta Minan Amets Arzailuzen liburua da. Eta Ametzek kontatzen duena da Ibrahima Balderen historioa. Afrikatikan Europara nola izan zen bere bidea. Eta Minan izena du, ze bidai horretan bere anaiaren bila doa. Eta Minan bularrez anai txikia edo arreba txikia esan nahi du. Beraz, ziur nago, irakurtzen baldin baituzue, ez zehaztela damuntuko. Hala, gero arte! Apa, kaixo da nahi? Bueno, bideotxo hau izangoa aurkezteko nik aukeratutako liburuak, lehenik eta behin azkena irakurreten liburua.
azken irakurritako liburua itzulpen bada, eta nahi nun bideotxo honetan azaldu, itzulpenek bere garrantzia badakatela euskal literaturan, beste hizkuntzetatik euskarara itzultze ditugun liburuek nolabait euskal literaturare gorpuzte dutela eta aberazten dutela, eta liburu honekin, liburu hau aitzakiatzat hartuta, hori azaldu nahi nun. Eta liburu hau da Jack Kerouaken Errepidean, liburua, Inigo Roque Guzkitzak itzulita, eta Jack Kerouac da Beat Generation belaunaldiko autore nagusitako bat, eta novela hori bai da novela esanguratsu, garai hortako novela oso esanguratsu bat. Eta Beat Generation da pixka 1950ko hamarkadan, estatu batutan, kontrakultura, sexu askapena eta mugimendu literarioa pixkat gutxu gara bera horretan datza, bai? Baina, aitortu berdet, novela ez daitela, nein novelak ez zila eraman, da ez zila engantxatu asko novelak, baina horren aurrian, ez esateko itzulpen bat dala eta itzulpen nahi betiko trabak ez jartzearen, hartu eto hain ez gutxi ez asko irakurreten beste novela bat, eta itzulpena dare bai, Marguerite Duras autorearen Maitalea novelala, no? Itzultzailean Mikel Garmendia da, fakultateko gure irakaslea. Eta bueno, novela hau Marguerite Duras da, Marguerite Durasen idazteko modua, izugarria da, eta itzultzaileak nola trasladatu duen hori euskarara, xapu, txapela kentzeko moukua. Hau esek nik azkena irakurritako liburuak, eta gomendatzei zueten liburua, lehenik eta bain nahi zuet, Lisipe Susa argitaletxeko Lisipe zaila gomendatu, oroar zaila bea, honek feminismoa dakar dat zaila honek, eta euskeraz mamitze du feminismoa zaila honetan. Hainbat arlotan, Mariluz Estebanek feminismoa eta politikaren eraldaketak, aurkezte igu, Eider Rodríguezek ite igu idazle emakumei buruzko, egiletasunari buruzko azterketa bat, eta ebidez, azkenen gontan, Uxio Albertik ite igu kontrakostaretik liburuan, emakume bertsolarien testigantzak biltzeitu ikuspegi zorrotz feminista batekin, bai? Baina, novela bat gomendatzeko momentuan, erabakiet Juanjo Lasagarren Pos Aldrebesa gomendatzia. Susa argitaletxean adare bai, eta, Juanjo Lasagarrek nola idazteun, asko gustatu zait, bere idazteko modua, eta horretaz gain, eta batez ere, novela honek dakan adare bai da, tematika aldetik, oso tematika potentea da euskal literaturan, da bi gizonezko bikote, gizonezko bikote homosexual baten gorabera ez dakit nola definitu, bai? Behaien bizipenak eta, novelan oso modu zorrotz eta begirada zorrotzakin kontatu ditu Juanjok, bai? Azkenean pixka liburu desente izan dira, baina, espero bateko bestiak edo atentzio eman izana, eta, animatia irakurtzea, bai? Venga, aio! Osteguneko liburun egune dalata, nire gomendilue liburuska bat da, Euskal Herriko Bilgune Feministak ateatako liburuska, transexualitateak izena du, eta hezkuntza praktika feminista baterako ekarpenak dira. Nolabait gure gizartien daon genero sistema binarista honen inguruko hausnarketa bada, zalantzan jartzen duna neska mutil identitate horiek, eta hezkuntzako eragilei zuzendutako liburuska bat da. Ondorioz, ustet konfinamentu egoera hontan, gure buruek bakoitzin da konfinatuagoak izateko arriskuen gauden momentu hontan, klik bat egiten dula liburu honek, gai honen inguruen, eta klik hori egin eta gure buruek zabaltzeko, aukera hon badala liburuska. Eta konfinamendu bukatzanen, bai Gurmeti, bai Arabako liburutegiletan alebana utziko dut nahi dunak irakurri. Irakurri da azkeneko euskarazko liburua Herriderren irakurri nun, liburutegian hartuta, eta da Karmele Jaioren Aitaren etxea, Kristoren liburua. Oso ona eta gomendagarria, baina gomendioa tegin behar badot, bakarra, gomendatuko nuke komiki hau, Puian, Xabier eta Martin Etxeberria Tarrena, bide batez zauztarrak.
Eta garai bateko aventura grafiko bat, oso ondo marraztuta. Eske da, ekintza pila bat, baina gero poesia ere hor sartuta dauka, oso idatzita dago, eta mutil baten historia bilatzeu bere herriska zuntzitu dute, eta abiatzen da, bizitzaren zentzuen bila juten da, eta Buian izeneko isla miragarri baten bila juten da, eta kriston liburua da, eta nik benetan gozatu inun. Baina, hori irakurrita daukat, eta orduan, liburuen egunean, honei ekingo diot. Bernardo Atxagaren azkenekoai, Bernardo Atxaga beti dalako seguru bat, oso ondo idaztegu, da segurunik gure idazleik onenetako bat. Segurunik ez bada, ez da egit onena, baina onenetako bat. Eta egia esan, hortxe daukat, eta gogotsu nago, eta liburuen egunean, erritual bezala, helduko diot.